Esti Martinez idazleak etxebarruko giro intimoa irudikatu du animalia domestikoak ipuin liburuan. 8 istorio biltzen ditu lan berriak eta hasieran normaltasun itxura ematen duten arren surrealismo puntu bat dute. Animalia domestikoak 8 ipuin biltzen dituen liburua da. 8 ipuin ezberdin, gai aldetik, pertsonai aldetik, istorio aldetik, baina denek badute batzen duten espazio bat edo ez, hoietako asko gertatzen dira etxeetan, agian ez norberaren etxeetan, baizik eta besteen etxeetan edo norberarena izandako etxe horretan, eta horrek batzen ditu espazio intimo eta kutsatu eta hermetiko horretan, ez? Etxeetan ezin diegu ihes egin, kalean ezkutatu nahi ez ditugun sekretu hoiei, ez? Eta bueno, esango nuke giro horrek biltzen dituela ipuin guztiak. Gero, pertsonaiak ezberdinak dira, adin ezberdinetakoak, topatu dezakegu adibidez bere bikote harremana salbatzeko koltsoia aldatzea erabakitzen duen bikote bat, edo bere alaba txikiaren sozializazioarekin batera galdera berriak sortzen zaizkion ama bat, familia argazki bat, familiakide bakoitzaren ikuspegitik, ez, bai azaletik muineraino, ezagutuko dugu familia hori, edo adibidez jatorrizko etxera itzultzen den seme bat eta aita ez ezagun bat topatzen duena, haur txiki bat ezagutzen ez duen herri batera joten den hau da pasatzera, ikusten duzuenez, istorio ezberdinak eta gai ezberdinak jorratzen ditu. Eta liburu hau aspaldi idazten hasi nintzen, baina ipuinak direnez, batez ere azkeneko urtean jorratu ditut gehiago, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza bat jaso nuelako, eta horri esker, denbora gehiago eskaini ahal izan diot, eta holaxe izan da prozesua. Batez ere, hasi naiz azaltzen, niretzat oso abia puntu lagungarria delako liburua aurkezteko, ikusten den bezala etxe bat agertzen da, ez? Kasu honetan miniaturazko etxe bat da, Ainhoa Lukas eta Ixarlegiren arteko lanaren emaitza da, eta printzipioz hor agertzen diren elementu guztiak ezagunak egiten zaizkigu, ez etxe batean daudenak, baina nik uste gehien, ezaguarri nagusiena dela, hor dagoen giro hori, ez? Begiratu beharrez genuen ate horren atzeko giro hori. Oso intimoa, argia sartzen da, baina ez du dena argitzen, bertan agertzen diren elementuen dimentsioak ere ezberdinak dira, ez zera bate realistak, gauza batzuk bere horretan daude, beste batzuk ez hor agertzen da zer botata dagoela, eta miniaturazko etxe bat da, ezin gara bertan sartu, baina bertako gauzak manipulatu ditzakegu, orduan, oso sugerentea iruditzen zait azala. Esango nuke, 8 hauek zirela, sartu nahi nituen ipuinak, nituen pare bat hasita, baina erabat bukatua ez zegoena, beste bat bukatua, baina uste dut pixkat betetzeagatik joan behar zela, eta ez nuen zalantzarik izan, 8 hauek ziren, sartu nahi nituenak, eta